Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Euskal City kafetegi ostatu dendara. Garai bateko gure herrietako denak bat zerbitzua eskaintzera gatoz. Hemen dena trukatzen da, dena konpartitzen da. Solasbidea, laguntasuna, gertaerak, umorea, errealitatearen ezagutza aberatsago izan dezagun. Apa, gaixo. Kaixo, arratsaldeon. Gaixo. Ongi. Ongi, eta zu? Ongi ere, bai. Nor zaitugu? Maite naiz. Maite? Otsagabikoa. Otsagabikoa. Izugarri gustatzen zait zure herria, eh? Bai. Bai, ezagutzen dut eta bueno. Bai, polita da. Bai, oso polita. Bai. Eta, ongi etorri Euskal Cityra, badakizu gure lehenengo konbidatua zarela. Bai, badakit. Saio honen lehenengo konbidatua, eh? Basorionak. Bai, mila esker. Naiz bakarrik egongo, ez? Ez, lasai, etorriko da zure solas laguna. Ongi. Ez dakit ezagutzen duzun, gure leloa zein den, euskarak elkartzen gaitu. Hori da gure leloa. Bai. Zer iruditzen zaizu? Polita, holako zita baterako. Bai, ez da? Bai, ikusiko dugu, baina nik uste baiet. Aizu eta Otsagabian solastu nahi duzunean nora joaten zara? Bueno, etxean asko hitz egin dezaket ere. Bai. Eta, kalean, olako herri txikietan bakiz, bateatzen za kalea eta beti dago norbait. Bale, eta euskeraz, ez? Euskeraz egiten duzu? Bueno, ez. Ez hainbeste? Ez hainbeste. Esan didate, 50 urteko jendeak iaia ez du hitz egiten, ez? Bueno, 50 urteko urte baino gehiago duen jendeak ez. Ez. 50 piko, hor dago muga, bai. Gutxi gora bera. Hemen aukera aparte izango duzu, euskaraz hitz egiteko, baina horretarako zure solas lagun bat beharko duzu. Bai, hori da. Itxin pizka bat, zeu zer aterako dizut. Bale, mila esker. Venga, zer zaitez, eskerrik asko. Maite. Otsagabian. 55, orain irakasle. Ikastolan ikasi nuen euskara. Etxean erderaz egin dut beti, baina 3 urte nitunetik euskaraz ari naiz. Etxean, seme-alabekin, baina senarrak ez daki, orduan gutxi. Familiarekin bai, aiztekin, lagunekin ardizka. Ez dakit norekin hitz egin nahi nuke, baina bai beti faltan bota dute euskaldun zarrek daukaten puntu hori izatea. Hori bai, hori beti izan dut hor zuka. Ez da bat ere. Hitz egin, ez da bat ere. Ez, euskara hutsean bizitzea ez. Zati handi bat bai, baino ez. Kaixo. Kaixo, zer moduz? Ongi, hementxe. Hementxe? Eta nor zara zu? Ni Carlos naiz. Carlos, eretan ongoa? Irinekoa, baina Egilorretik nator, bai. Baina non bizitzara? Egilorren bizi naiz, bai. Hori mendi gertu dagoen herri txiki bada? Hori da Iruña herrian, ez dakit, Ororbia eta Irurzun artean, edo, Arakil ondoan, Arakil ibaiaren ondoan. Txikia da, bai, Bakalauz Egilor, igual, ezagutuko duzu. Ez dakit, ez dut ezagutzen, baina zenbat biztanlekoa da? 100 bat. 100 bat? Bai. Bueno, oso lasai, ez? Bai, lasai. Eta euskaraz hitz egiteko aukera duzu hor herrian? Bai, herrian bada jendea euskalduna, eta normalean euskaldunen artean euskaraz, baina beno. Eta solastu nahi duzunean nora joaten zara, taberna batera edo? Elkartea, besterik ez dago. Bueno. Egun bestaleki, elkarte bat, oso ongi. Ez dakit, toki hau zer iruditzen zaizu? Polita, ez? Polita, euskara solasteko eta zure solas lagun bat ezagutzeko, primeran ez? Bale, oso ongi. Ezagutuko duzu hemendik gutxira. Bale. Zeriko naz? Ezer zaitez.
Nire izena Carlos da, Carlos Delaz. Egi horren bizi naiz, baina Iruñekoa naiz. Zenbat urte? 55. Irakaslea naiz, euskara irakaslea. Euskaldun berria, zaharra naiz ere, euskaldun berria. Euskeraz, etxean egiten dut, bikotearekin, semeekin ere bai, gero herrian ere bada jende euskalduna, eta noski lanean euskaraz egiten dut. Ez dakit, igual Iruñan bertan edo zein tokitan lehenengo hitza euskeraz eman, eta besterik gabe, komplejorik gabe. Zuka. Ez dakit euskalkia den, ez? Iruñe herriko euskaldun berrion euskalkia edo hori izango da, ez dakit nik. Ez, bada jendeak euskaraz ez dakiena, orduan hori euskaraz egiteko batzu badia euskaldunak, baina ez, ezingo litzeteke. Noiz ikasi zenuen euskaraz? Txikitatik, etxean? Ez, etxean ez. Nire amak bazekien txikitan, baina gero ahaztu erabat, Iruñara etorri zenean, baina eta gero nik 15-16 urtekin hola hasi nintzen hori, garai hartan gau eskola esaten zen, eta AEK eta Arturo Kampion eta horietan, Alde Zaharrean. Ongi ikasi duzu, Han uste dut ongi ikasi nuela eta gero nire aldetik ere, saiatu naiz, pixka bat, ez dakit. Ni etxean erdaraz egiten genuen, gurasoekin, baino ikastolan sartu gintuzten, 3 ahizpak, eta 3 urte nitunetik ikastolan ikasi dut, gero institutuan ere bai euskaraz, unibertsitatean ere bai euskaraz, bizitza osoa euskaraz ikasi dut, eta baina egia da, euskararekin izan dudan harremana, txikitan, etxean beti erdaraz egiten genuen. Orduan, niretzat euskara zen, ikastolan hitz egiten zen hizkuntza. Eta gero baztanen, genuen familia eta hor banekin ere euskaraz egiten zela oso euskara raroa niretzat. Baina gero nik beti batuera, eta institutuan horitzen ez ikasi genitula euskalkiak eta nola zen bizkaiera, barik eta hau. Baina nik pentsatzen hori zela bakarri liburutan agertzen zen zerbait, eta unibertsitateara joan nintzenean Bilbora, eta han elkartu ginen bapatean Gernikako jendearekin, iparraldekoak, ezakitzer. Orduan flipatu nuen eta esan hau benetakoa da. Hori izan zen niretzat, deskubrimentu handia. Nik uste dut hori ere gertatzen zaigula hemen Iruñan, euskara ikasi genuen, gaztetan edo zu bezala ikastolan, baina gero batzutan hori lagun giroan edo ez dakit zeuze girotan eta hola, igual kosta egiten zaigu pizkat gehiago, ez. Ni, adibidez, normalean euskaraz aritzen naiz, bai etxean, bai lanean eta hola, ez. Eta, ez dakit, baina egia da giro informaletan eta hola, oraindik gustorago nagoela erderaz. Erderaz. Baina, besterik gabe. Bietan ongi, uste dut, baina hori nabaitzen dela, baina, ze ingo diogu, hemen Iruñan ezen entzuten, ni txikian nintzenean, ezen entzuten bat ere. Jendeak hitz egingo zuen etxean, baina ni... Baina kalean ezen Kalean ez, eta orain uste dut, badela beste... nik uste hori jago... Aldatu da hori nahiko, Gure generazioa edo ez asko euskaldun du gara, eta seme-alabak euskaraz ari gara zitzen, eta ni orain Otxagabian bizi naiz, ama Zaraitzarra da, eta Otxagabian berez euskaraz da asko hitz egiten, baina egia da, 50 urtetik berakoen artean, gaude heldu desiente euskaraz egiten dugula, eta txikien artean iaia denek egiten dute euskaraz. Hemen negainan ikuste dut, Iruñan edola, punto inflexion edo hori dela, igual hori ez, seme-alaba izan eta orduan esaten zuen, orain nola egingo dugu, ez? Nola egingo dugu, euskaraz erderaz, ez? Eta egia da, apostu badela, ez? Euskaraz egitearena, batez ere hori zure bigarren komina artean hizkuntza bada, ez? Baina bestaldetik erronka polita, ez? Azkenean hori, ez? Sortu ez, baina egin behar duzulako ikasi edo erabili edo ez dakit hortan, eta duzu ez dela igual hain erreza, hortan, ez? Egia da, ez? Nik adibidez beti ikasi dut euskaraz, baita unibertsitatean ere, orduan kapazan nintzen edo zein lan aurkezteko euskaraz, idazteko, irakurtzeko dozen gauza eta gero lagunen artean falta zitzaidan, ez? Baina, azkenean esaten duzuna ere, euskaraz
bizi nahi dut, Bai. jartzen zara, eta gutxienez aldugun neurrian, egin ezkero, errestasun hori hartzen dugu poliki-poliki. Bizitzeko mendia, eta oporretako hondartza, nahiago dut. Bueno, denetarik entzuten dut, baina adibidez gatibu asko gustatzen zait. Txikitan txistua jotzen nun. Eta oraindik ez naiz hasi, baina joko dut saxofoia. Ez dakit noiz, baina hasiko naiz. Noizbait. Bai. Desiente irakurtzen dut, batez ere orain gazten euskara irakaslea naiz, orduan gazten literatura eta holako. Bai, pixkat. Orain bereziki mendia. Bai. Nik egia ez dakit, batzutan, askotan jendeak igual hitz egiten du, gaizki dagoela, ez dakiz, ez duela aurrera egiten eta hola, baina perspektiba pixka batekin, Iruñan behintzat nik uste dut, euskarak nahiko egin duela aurrera. Eta gainera izan dela jendea apostu hori egin duelako. Konstienteki, modu konstiente batean. Eta gizartea eta dena, administrazioa dena dela, gauza gehienak nahiko kontra izan da, ez? Bai. Eta hala ere, tematzen gara hortan da, tematzen gabela horretan, ez? Bide luzea dugu egiteko, bereziki toki batzutan. Nire semeak, baute nahiko adina hola, ez? Eta hola, baina hemen Iruñan, garai batean, txikiak zirenean, nik euskaraz egiten nien eta jendea oraindik buelta egiten zuen pizkat, ez? Hori aldatu da, hori ez da gertatzen, ez da beste giro bat. Bai. Beraz, euskalkirik, zu ni bezala, gatibu entzuterakoan da gutxi gehiago, ez? Iruñeko euskalkia, ez dakit nola esan. Bai. Baina grazia egiten dit orain, adibidez, erronkari edo zaraitzuera, ez da dira hitz egiten da, baina WhatsApparen bitartez gaur egun adibidez, nola atrako naiz eta zagiz esaten dut, agian bueltatuko dira, holako euskalki antzondia dutean antzineko... Nik uste dut hemen Iruña herrian edo ez dakit, edo baita ere igual Gasteizen, ez dakit, holako tokietan sortuko dela hori beste euskara hitz egiteko beste, ez dakit, ez da izango igual euskalki, igual hitz potolo horrekin, ez? Baina beste, azkenean, jendeak erabiltzen badu, azkenean, orain nahiko euskalki igual euskainol, ez? Hori ez, nasketa hori ez, ez dakit, hori igual sortzen ari da, ez? Gaztetxoen artean eta... Ez dakit. Nire denen hori, hitz egiteko euskalki, ikasteko euskalki bat edo lako zerbait, bola batean eman nuen Elizondon eta han, gelditzen bazara han, azkenean, ari zara, entzuten, eta hasieran zu batuaz egiten duzu eta hola, ez? Baina gero, ni konturatu nintzen, gero eta gehiago, zenbait hitz, ez dakize, poliki-poliki doinua ere hasten zara moldatzen, eta hola, ez? Eta ezagutzen du jendea ara joan dena bizitzera, ez? Lanagatik edo hola, eta bizpahiru urtetan nahiko ongi egiten zuten ja... Bada jendea erreztasun handia dukana, ez? Bai. Nire hitzen ez Bilbora joan nintzenean unibertsitatera ikastera flipatu nuen. Eta hoitzen ez apuntatzen ditula eguena, guaztena, hitz pila bat edo hotxaitzen dau, eta nik gozo horiekin esaten nuen, ze pila bat gustatu zitzaidan, pila bat. Eta horregatik badut oraindik horrelako, engantxe bat bizkaierarekiko eta bai, eta asko gustatzen zait. Ni behin ara joan ginen, Busturi aldera, aste bete edo 10 egun pasatzera, baserri batera, benetan, eta eske zen modurik ulertzeko. Nola da, liburua, nola ditzen da liburu? Ikusi da zu bide xo. Nik uste nuen euskaraz banekiela edo, baina hori, ez? Guk euskaraz hori bikotera joan ginen, eta euskaraz aritzen ginen normalean, eta ara joan, eta zaila, ez? Gu ere, Iruñan euskaldunena ginen, eta ara joan ginenean esan genuen nahien, baina zer da, ez? Baina hori ere orain aldatu da, ez? Izugarri. Bazoaz iparraldera bestea ez dakiz eta nahiko nahiko erreza da, hola, ez? Nire seme-alabek Otsagabian eta badakite Bizkaiera nola den, eta musikarekin, eta gero harreman gehiago, ez dakit, badugu, ez da? Mugitzen zara asko xueroara, edo... Eta haiek badakite desberdintzen, beraz, hori aberasgarria da, oso. Jo, ez dakit,
zaki txisterik edo, baina ez dakit azken egun hauetan adibidez Kataluniako mobidarekin oso txiste edo oso irudi politak ikusi ditut. Polita da, baina badira herri polita asko, mendia dauka, natura, baina olakoak ere badira asko. Ez dakit nirea dela, ziurreni niretzat. Azkenean nire herrian zaki badago irati oiana, igual ez dagoela beste tokietan, baina, bakoitza berea dauka, ez? Ziurrenik jende pixkat, neguan, bereziki, oso gutxi bizi gara, eta goizean mendira joan, baduzu 1000 aukera, kotxez joan nahi baduzu Muskildako baselizara igo, edo mendia nahi baduzu badira oso buelta politak emateko, horira joan zaitezke, tita batean, oso toki polita da hortarako, irati bera, eta gero, bazkalduko nuke bokata bat, mendian, eta gero jetxi pote batzuk hartzera herrian, zehar, polita da, eguraldi onarekin, terrazitak, udan, Ni Otxagabian bizi naiz, bere Zaraitzarran naiz ere, ama hangoa daukat, herri txiki batekoa itzalekoa, eta ia duela 20 urtean bizi naizela, baina nire bai sortu nintzen Iruñan. Baina, beti zioa naiz asko, eta baina, Otxagabian horren beste urte eta gero ja, bai. Oso herri polita, ez, Otxagabia, Bai, oso polita da, egia da oso polita da, eta agian, itzuk esaten zenuna, nire herria daukana da, benetan herria dela, eta oso identitate, nortasun handiko herria edo, eta han gaudenok, hangoa gara gehienak, oso kanpoko ez dago jende asko, batzuk etortzen dira, eta baina gertatzen dena hori, grazia egiten ditze, lehenengo aldia tokatzen dela nire herria handia izatea eta zurea txikia, normalean guri nire izaten da txikiena, oso biztanle gutxi gara, naiz eta jende asko den Otxagikoa, eta baina askok ere Iruñan bizi. Zenbat jende bizi da? Bizi orain biziko gara 300 da gutxi. Gu egun bat gara, eta... Baina asuntua da, hori dela herririk handiena, ze esango dizut, kilometro dexentetan. Hurrengo herria handia, izan daiteke Irunberri, Zangotza, Agoitz, eta gero Iruña. Ondoko horri itzaltzu da, ondoko, bai. Ez hori, dola ez asko irakurri nuen hori, demografia aldeetik ezak eta hola, eta aipatzen zuten, adibide bezala, itzaltzuk ez zuela, esaten zuen, aukera asko zituela, mendik 10 urtera, 15 urtera, herri moduan desagertzeko, ez? Hor, badira asko, ez? Itzaltzu nahi bez, 4 haur daude, 4 txiki bakarrik. Baina erronkari bailaran ere antzekoa da, Adibidez Uztarrotzen duela 3 urte jaio zen, orain hasi da eskolan haur txiki bat, eta uste dut ezakit 20 urte zeramaten ja eskolara joan gabe inor. Urte pila dira, Ez begira, adibidez Egilorren, uste dut badela 30 haur. Jo, ez gurea da, gutxi gara eta gainera gehienak nahiko helduak. Baina, auskalo, agian buelta eman dezaken. Hori adibidez hori, Egilorren buelta eman zaio. Baina gertu dago, baina ez pentsa, errepideak ere eta hola badira. Baina, oso ongi bizi gara han, nire pozik bizi naiz. Jendeak esaten dianean ze, ez duzu ezakitzer edo beste, baina baditut beste milaka gauza gustora egoteko, eta azkenean tita hartzen duzu kotxea eta mugitzen zara, ez duzu arazorik. Orduan, nik ez dut arazorik, oso gustora nabil handik. Eta aurrak ere zitzeko oso toki polita da, oso ona da. Hori bai. Eta gainera, eskola txikia izango da? Bai. Badira 100 ikasle inguru, eta 3 urteekin hasten dira, 4 urtera arte hori bai. 14 ez, 15, 16, laugarren DBH eta gero. Orduan ja, eta hori jazta. Adin horretan ja joan behar dute, ez? Pizka bat, ez? Bai, baten dira. Joan behar dute, etxetik joan behar dute pizka bat, ez? Komeni zaie, hori zaten. Bai.
Eta, konbidatuko ninduzun? Egi horrera, ze ingo nuke, ze ingo nuke? Egi horren, ez dakit zer egin daiteken egi horren. Bueno, etxera etorri eta nahi baduzu, barbakoa txiki bat egingo dugu, zerbait. Hori bai, alde horretatik bai. Geroan ez dago aparteko ezer, badugu elkarte bat eta hor bai izaten da mugimendua, ez dakit, betiko o bermuta dela, o afariak direla, edo lako gauzak bai. O festak, o duela gutxi San Miguel egin dugu, beti hori giroa izaten da, alde hortan giroa izaten da, eta ongi. Eta geroan, aukera duzu ingurua, baina, zu Otsagabian bizi bazara, ez dakit nik konparatzerik dagoen. Egia da gurea ere polita dela, Bai, toki guztia dira polita, eta paisaia desberdina da, eta bueltak ematea eta polita da, bai. Mendia, bai. Nahiago mendia. Musika, aspaldi honetan ez du jaia musikarik entzuten, egia esateko ez. Ez dut inoiz instrumentorik jo, ez. Bai, hori irakurtzea nahiko gustoko dut, nahiko irakurtzen dut eta beti da ni gaina. Egia esan da, azken bola honetan ez dut fikziorik irakurtzen. Gehiena irakurtzen dut, ez dakit, aldizkariak edo bestelako kontuak. Ez dakit, interneten edo da. Baina, fikziorako nahiago dut igual telesaiak edo pelikulak edo filmak. Bai, kirolean, gustatzen zait kirola egitea. Bidaiatzea ere bai, ez dakit, nahiko nuke gehiago, baina bai, gustoko dut bai. Han hori, Baiaran badago buelta bat, Baiara osoari ematen diona, oso egiteko oso erreza dena, ez duzu inora igo behar eta da nahiko ibili, baina kilometro batzuk badira, baina gero ere egiten alda moztu eta herri batetik bestera, eta hori. Eta nahiko ongi seinalizatua dago, eta horre ikusten dira, Iruñeko ura artetatik etortzen da, eta duen hori ere ikus daiteke, polita da hori ere ikustea. Eta gero baita badugu orain rekuperatzen ari gara, edo ari gara pixka bat ateratzen gaztelu bat, Garainoko gaztelua. Eta hori esate dute Nafarroko zaharrenetakoa dela, zaharrenetarikoa. Eta han, bai, merezi du, gaina hola igo, ikusi nola dagoen, dorrea ari da ateratzen, eta baita ere ondoko. Eta gero biztak handik, Iruña osoa, hola gero, oskia, eta dena hola, hori polita. Gustatzen bazaizu pizkat historia edola, hori ere toki emblematikoa da, ikusteko, bai. Eta hori. Otsagin ere, buelta asko, badira, ez da toki asko. Horira, iratira, baina bada ere oso toki polita ez dago Otsagabian itzaltzun dago, lehen aipatu duzun herrian, eta da Gartxoten ekimenarekin eta Gartxoten historiarekin ere hori oso polita da, ez? Gainera euskararekin daukan lotura, eta bada bueltoska bat emateko aukera oso polita. Eta hori, Gartxot hori horkoa zen, o ez? Bai, itzaltzukoa, orduan berreskuratu dute, hori da. Eta azken urte hauetan berreskuratu dute eta urtarrilan egiten da Gartxoten festa, beti askotan egiten du kristonotza, elurra, baina Gartxote ere elkorretan egon zen neguan eta han hiltzen neguan, orduan itzaltzarrek esaten dute mantendu behar dela. Bai, hori ikusi nuen pelikula, ikaragarria. Historia hori oso gogorra da. Historia gogorra, baina bestalde ere, hori ez, orain ere pizka nola ari den jendea teatzen, Katalunian edo dena, edo zein tokitan ez, pizkan nortasuna edo esateko, hori Gartxot horrek ez, ni olakoa banaiz, ezin ez bestela izan, nik nerea ez, hola ez, hori ez, eta modu horretan ez, oso gogorra, baina bestalde ere, hola ez. Baina azkenan hori da, ez, hor azpian dagoen eta... Eta igual pizkal lotu aurrekoarekin ere euskara nola mantendu den, hemen, igual pizkat horregatik, ez? Bai, azkenean zeu zer izan behar da, bestela ez du logikarik, ez? Horren beste traba eta horren beste izan da gero, eta ala ere hori, ez? Hemen gaude, Xarma Telebistan euskarak batzen gaitu, ez? Lelopean.
Ba ez dakit, asko dira, baina nik txisteak kontatzeko, benetan, izorratzen ditut denak, orduan, hobez badut esaten. Nire herriak zer duen, nik uste du, nire herria oso txikia da, eta ez dakit, ez du aparteko ezer, Bueno, ondoan badu aspaldiko Nafarroko gaztelu bat, Garaino, eta hori du igual berezia, errekuperatzen ari delako orain, eta bista politak ditu, eta hola. Gero bestela, herri txikia da, eta igual honena bertako giroa. Jendeen artean dagoen giro hona. Bueno, denetarik, autobusarik ez dugu tabernarik, ez dugu dendarik, internet, bueno, hola, eta kontatuko banizu, ez dakit. Oso herri txikia da, du nola ikusteko, badu eliza bat, betiko eliza hola, baina nik uste dut egokiena igual hori ondoan dagoen Garaino gaztelu hartara, horra igo, hor buelta bat eman mendian ere bai, eta ondoko herrietan ere badira gauza politak, ez dakit, Oiarango hortan, ez, bai, eta Arteta eta beste gauza batzu, baina nire herrian egile horren bertan, hori izango litzateke. Ikusi dut oso ongi moldatzen ari zaretela, primeran zabiltzatela, baina amaitzeko ordua llegatu da. Zer moduz, plazer bat izan da zuek entzutea, guretzat ere. Begira, martxa hartuta, Bai, holako zita ziegas lehenengoa izan da niretzat, baina gustora. Eta konbentzitu zaitu bere herriak igual bizitzera joateko moduan? Joango zinateke bizitzera? Bizitzera joateko moduan ez dakit nik, esan dut oso gustora nagoela. Baina, bueltoska bat emateko, egun pas, aste buru pas, gaina gonbidapena luzatu du, beraz. Bai, lortu zu. Eta bere herria, ezagutzen zenuen. Bai, ezagutzen dut ibilian izan, mendian edo baita txirrindularekin, eta hola, eta egia da, oso toki, baina gero nik ez dakit, beti ara joaten izenean, batzutan kexak, ez, ez. Kexak, oso aparte dagoela, Iruñara joateko, ez dakit zer, eta lakoak, ez, batzutan pizkat, ez. Baina, orduan ez dakit nik. Lana bertan izan da, ongi, baina bestela zaila, ez. Bestela bizitatzera. Bai, nik ustez dela erraixa. Bestela zaila, ez. Gartxoz festara joateko, eta zure gazteluan esagutzera, joango gara. Eskerrik asko zuen esperientziak kontatzeagatik. Zuei. Eta oso gustora egon gara, zuekin. Eta, hemen bukatzen da. Nik uste dut, igual oparitxo bat baduzuela. Baina ez dakit, ez dakit ikusten ere. Ikusiko dugun. Hemen duzue, oparia, esan dako oparia. Infusio hartzen ari zareten bitartean, hemen peio, onda, landa, zuen karikatura. Eta nor da hori. Eta, peio, hau da. Bale. Betorrekon gatik, bestela. Carlos, zuretzat. Mila esker. Eskerrik asko zuzatik. Oso ongi. Eta, Maite. Mila esker. Ze guapo, Oso onak. Mila esker. Bueno, zuek ere gogoarekin geratu zarete haien herriak ezagutzeko? Badakizu, bizitatu Otsagabia eta Egilor, biek merezi dute eta. Eta gure lehenengo saioa gustatuz gero, nahi baduzue, urrengo saioan ikusiko dugu elkar, hemen, Saloa Telebistan, gure Euskal City saioa. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.